talde sendo batekin aurkezten gara datozen udal hauteskundeetan. Talde sendoa, berritasuna, esperientzia, gaitasuna, aniztasuna, gaztetasuna, baina bereziki ilusioa eta lana uztartzen dituena. Tolosarekiko konpromisoa. Ilusioz eta gogoz gaude lanean jarraitzeko. Proiektu eta egitasmo berriekin datozen belaunaldiei Tolosa hobeagoa eskaintzeko. Etorkizuneko Tolosa eraikitzen jarraitzeko eta horretarako prest gaude Tolosan eta Eusko Alderdi Jeltzalean. Esa visión sistemáticamente contraria a nuestro autogobierno pone en serio riesgo el futuro de nuestra sociedad, la sociedad vasca y también la sociedad de Guipúzcoa. Por eso pienso yo que necesitamos fortalecer la sociedad de Guipúzcoa y fortalecer las instituciones de Guipúzcoa para hacer frente a esa oleada de centralismo radical que estamos viviendo en España. Necesitamos fortalecer la sociedad y necesitamos fortalecer las instituciones. Garbi dago, oinarriak ere sendoak izan behar dutela, printzipioak ere sendoak izan behar dutela, garbiak izan behar dutela, horregatik aipatzen dugu gure konpromiso politikoa, etikoa eta demokratikoa. Eta hori, hartu herriz herri, lurraldez lurralde, ezaugarri horiek azaltzen dituen alderdi bakarra gugea. Ez gera nagusi, baino bai ardatz herri hontan. Horregatik gu jarri behar dugu gure proiektua herritarren zerbitzuan.